Zer bultzatu zintuzten ekintzailea izatera? Bueno, nik kontatu dut gutxi gara bera, baina nik ikusi dut orokorrean badaudela bultzatzen zaituzten elementu ezberdinak. Batzutan da bokazionala. Hemen egongo da jendea nahi duela izan medikua txikia zenetik, eta beste batzuk nahi zuten zer enpresariak txikia zenetik. Gero beste batzu dira, badituztela inkietud batzuk, ez dakit, igual izango zen zure kasua, azten zara lanean, ikusten duzu ez dela zuretzat, eta esaten duzu zerbait sortuko dut. Uste dut askotan jendea pentsatzen duela, sortzen duzula enpresa bat, ez duzulako lanik eta langabezian zaudela. Hori normalean ez da gertatzen, eta norbait zerbait montatzen badu behar duelako langabezian dagoelako, gainera orokorrean ez du funtzionatzen. Izaten da beste gauza bat, izaten da baduzula zerbait berria edo zerbait ezberdina egiteko naia. Eta gainera bizitzan oso garrantzitsua da aurkitzea lan bat gustatzen zaizuna. Hori da, uste dut, bizitzan izan dezakezun helburu garrantzitsuena. Egunero joaten bazara lanera, gustatzen bazazun leku batera, ez duzu kontsideratuko lana. Zergatik jarritzen dugu lan egiten? Eske gustatzen zaigu egiten duguna. Orduan bilatu behar duzu hori, eta ez baduzu aurkitzen beste leku batetik, igual alduzu sorduzuk zure lana gustatzen zaizuna. Niretzat garrantzitsua da buruzagia ez eukitzea. Nik erabakiak hartzea. Eta hori garrantzitsua da, eta hori nahi baduzu, enpresaria izan behar duzu, edo ekintzailea. Bueno, nik egingo du galdera orain orduan. Zenbatei pasa zaizue burutik noizbait enpresa sortzea? Bueno, oso ondo, eta uste dut meritu ondo dagoela, eta oso garrantzitsua dela ikastolarako izatea hainbeste jende izan nahi duela. Ze ez ditut ikusi portzentai hauek, igual sarrikon ez dut ikusi portzentai hau. Eta enpresa ikasketa eskola bat da.